Behelaino gozo eta eroan galduta ibili naiz Enrique Vilamatas'en liburu horekin. Vilamatas bera delako gandu, trampa bat. Literaturaz jolasten duen proposamen artistiko bat. Zer da idaztea, zertarako idatzi eta nola idatzi. Modu horretako galderak erantzun nahian ibiliko da autorea kontakizunak irauten duen bitartean. Axola izan gabe zer den egia, zer den gezurra, zer den benetako erantzuna, zer den erantzun okerra, zer gertatuko den bukaeraraino katigatuta eramango gaituen kontakizun eder batekin. Protagonista Simon Schneider da. Simon Schneider. Itzultzaileentzat aurrelanak egiten dituen sortzailea. Traduktor prebio deitzen dio berak bere buruari. Eta idazleentzat ere aipuak, zitak biltzen dituen sortzailetzat du bere burua. Bere anaiarentzat biltzen ditu batez ere aipuak. Ustez, 20 urte ezkutuan daramatzan eta nazioartean sona handia duen bere anaiarentzat. Urtean 2 ordainsari txiki jasotzearen trukean. Itsas labar baten ertzean bizi da Simon Schneider. Erortzear dagoen etxe batean bakarrik. Eta bere anai famatuarekin elkartuko da Bartzelonan, hainbeste urtetan elkar ikusi gabe egon ondoren. Bartzelonan bai, erreferenduna egin zuten urri bero hartan, poliziaren helikopteroz hartutako Bartzelona apokaliptiko hartan. Paris no se acaba nunca irakurri eta txundituta utzi ninduen Enrique Vilamatasek. Dietario voluble behin eta berriz irakurtzekoa iruditu zitzaidan. Badira, bere liburuak irakurtzen hasi eta bidean utzi ditudanak ere, baina gandu honek, behelaino honek, harrapatuta utzi nau.